Legebiltzar honetan eztabaidak eman izan dira gatazka politikoaren inguruan beti ikuspegi partzial edo ertzi batetik. Ez hori bakarrik, planteatu izan da baita ere bake eta elkarbizitzarako ponentzia batean talde guztiok parte hartzea, baina hasiera batetik ikusi ahal izan dugu nola bertan parte hartzeko baldintza batzuk inposatzen ziren edo aurretik sukaldatutako emaitza edo ondorio batzuk inkorporatu nahi ziren bertara, ez? Baita ere, azkenengo egunetan ikusi izan dugu inkluso kriterio politiko batzuk erabiltzeagatik, gatazka politikoak, preso politikoak, ondorio politikoak, bakarrik hitz horiek erabiltzeagatik, ez bakarrik kalapita edo iskanbila montatu dela, baizik eta proposatu izan da fiskaltzaren partetik diligentziak zabaltzea, ez? Orduan, pentsatzen genuen hau esala modua, hau esala bide egokia, azken finean patxadaz, luze eta zabal hitz egin ahal izateko herri honetan azkenengo hamarkadetan bizi izan den gatazka politikoaz. Eta horregatik hain zuzen ere, luze eta sakontasun handiz hitz egin ahal izateko eta errespetu handiz ere hitz egin ahal izateko gertatutakoaz pleno monografiko bat egitea proposatu izan dugu. Nahi duguna da norberak bere posizioa mahai gainean jartzea. Bai gatazkaren muinaz, bai gatazkaren ondorioaz, eta baita ere, aukera badago behintzat, hitz egitea nola marrazten dugun konponbide bat integrala izan behar duena. Guztion artean saiatu eztabaida hori ematen, errespetuz, eta guztion artean saiatu hori ibilbide hori definitzen. Guk argi daukagu azkenengo hamarkadatan sufritu izan dugun eta gaur egun mantentzen den gatazka oinarri historikoa daukala, oinarri politikoa daukala, eta halaxe izango da baita ere konponbidea. Konponbide politikoa, konponbide integral, konponbide justo bat bilatu behar dugu. Gatazka honen amaiera pentsatzen dugu elkarrizketatua izan behar dela, eta horretarako eragile guztiak bertan egon behar dute, bai gizartea, bai elkarteak, bai sindikatuak, eta baita ere alderdi politikoak eta instituzioak. EH Bilduren izenean 3 ardatz planteatuko ditugu, koinziditzen direnak iraganarekin, orainaldiarekin eta geroarekin. Iraganari dagokionez, gertatutako sufrimendua eta gertatutako biktima guztiak errekonozitu, reparatu, rehabilitatu egin behar direla, eta horretarako memoria jarriko dugu mahai gainean. Orainaldiari dagokionez, oraindik geratzen dira bortizkeriaren espresio batzuk, konpondu behar direnak, desaktibatu behar direnak, eta hori esan bezala elkarrizketaren bitartez gauzatu beharko da. Presoen egoera mantentzen da, gartzela politika bera horretan mantentzen da, salbuespenezko legedi bat dago, oraindik mantentzen dira epaiketa politikoak Madrileko entzutegi nazionalean, eta baita ere guzti honekin batera desmilitarizazioa eta desarmea bera eta egitura militarren desegitea ere komentatu, planteatu, hitz egin beharko da, ez? Eta baita ere Espainiako indar polizialen repliegeaz hitz egin nahi dugu. Geroaz, etorkizunaz hitz egiten dugunean, guk ikusten dugu lehenik eta behin bermeak jarri behar ditugu orain arte gertatutakoa ezagutu izan dugun gatazka politiko hau berriro inolaz ere ez gertatzeko, eta horretarako pentsatzen dugu berme importanteena dela aitortzea proiektu politiko guztiak garatu daitezkela askatasun osoz, beti ere herritarren erabakitzeko eskubidearen
menpe egonda. Herritarrek euren etorkizuna erabakitzeko eskubide askea eduki behar dute, eta hori izango da bihar monografikoan mahai gainean jarriko duguna. Espero dezagun, esan bezala, jarrera arduratsu batekin joatea, errespetutik aritzea, eta benetan planteamendu hau emankorra izan dadila, aurrerantzean ere, bertan adostuko diren elementuak eta aterako diren ebazpenak ere, errekorrido luze bat, ibilbide luze bat eduki dezaten.